The coastline of the Basque Country is ledged. It's not straight because the sea models it. The Cantabrian Sea is very strong, and as the rocks that form the coastline are heterogeneous, some rocks are harder than others. Capes and bays are created. Armeria euskadiensis lives mostly on capes. Apart from being ledged, this coast is also high. It has a lot of cliffs. Plants that live on cliffs have to overcome these handicaps. The waves' mechanic activity, high saltiness, steep slopes, and strong wind. Because of all those handicaps, not many plants live on cliffs. Armeria euskadiensisek baditu berezitasun batzuk, Euskal Herrian dauden beste bost armerietatik bereizten dituenak. Alde batetik hosto lantzeolatu duen errosita bat dauka oinaldean, gero zurtoin luze bat eta zurtoin horren gainean lore larrosa duen bolatxo bat. Badago kostaldean beste armeria bat, armeria maritima, euskadiensisen antza handia daukana, baina landare honen hostoak oso fina dira. Taldiz, armeria euskadiensisenak bizkatxo bat zabalagoak. Eta beste alde batetik bere habitata. Armeria euskadiensisek ekologia oso berezia dauka. Lurzoru silizioetan bakarrik agertzen da, itxas labarretan eta gehienetan lur muturretan. Eta hori da espezie honen berezitasun handienetako bat. Galdera zaila da hori erantzuteko, baina badaude hipotesi batzuk bota ditzakegu. Esan bezala, lurzoru silizioetan bakarrik agertzen da. Eta begiratzen badugu Euskal Herritik mendebaldera, Kantabri aldera, bertan dauden lurzoru gehienak kare arriskoa dira. Orduan, mendebalderuntz ezinezkoa dauka landareak aurrera egitea. Ez dituelako behar dituen baldintza ekologikoa. Eta aldiz, ekialderan txabaldin bagoaz, Gipuzkoatik ekialdera, ja Lapurdin eta gero Landetan, Lapurdin ere berriro agertzen dira kare arrisko lurzoruak, margak, buztinak, eta ez daude areharriak edo lurzoru silizioa. Orduan hor nolabaiteko mugak ditu, bai mendebaldetik eta bai ekialdetik. Eta gero ja zailagoa da esatia zergaitik dan Euskal Herriko endemikoa bakarrik. Bai, gaur egun bai. Armeria euskadiensis landarea, euskeraz itxaskrabelina deitu alduguna, gaur egun Euskal Herriko landare mehatxatuen katalogoan sartuta dago. Eta horrek nolabaiteko babesa ematen dio. Gainera, bere banaketa eremua mugatua den arren, populazio nahikotxo daude eta populazioietako bakoitzean landare asko daude. Bestalde batetik, itxaslabarretan azten denez, itxaslabarretan ez dauka horrelako mehatxu berezirik. Beraz, bere ekologiak berak ere babesa ematen dio. Baldintza oso berezietan azten denez, eta baldintza horiek itxaslabarretan daudenez, horreia babestu egiten du beste eraso batzuetatik. Lan hau, 1988an egin genuen, eta ordura arte, armeria euskadiensis landareari buruz zegoen ezagupena oso urria zen. Sei lekutan bakarrik ezagutzen zen, eta ez zegoen inolako ikerketarik eginda, eta orduan adituek garai hortan uste zuten landare hau galzorian zegoela, desagertzeko arriskuan. Orduan hortik abiatuta, proiektu bat aurkeztu genuen, eta BBK Fundazioaren laguntzarekin urtebeteko ikerketa egin genuen, landare honen kontserbazio egoera aztertzeko. Ohartu ginen uste zena baino leku gehiagotan zegoela eta zegoen lekuetan landare asko zeudela. Orduan berezia da eta babestu beharreko landarea, baina ez dago desagertzeko arriskuan. Bai, argi eta garbi euskal kulturaren ondare bat da. Zein da euskal kulturaren ondarea? Gure historia, gure hizkuntza, gure herria, gure ohiturak, baina baita ere gure natura, gure basoak, gure mendiak, gure itsaslabarrak, landareak, animaliak, eta noski bertan baldin badaukagu landare bat, hemen bakarrik agertzen dena,
ba, argi eta garbi gure kulturaren ondarea da. Jendea joaten da Afrikara leoiak eta elefanteak ikustera. Zergatik ez da etorriko Euskal Herrira armeria euskaldunak ikustera? Sometimes we don't appreciate what we have. The Basque Country has incredible and unique things. Armeria Euskadiensis is just one of them. We don't have to leave the Basque Country to enjoy an amazing heritage.